Aizu. A ver, informatu nahi nahi zu. Ba, ez que zora garria da. Beira. Ba, bene egoten gira normalean ostiralero eta larun batero. Ni egoten ez ostiralero eta Asier Bilbao jendiarekin larun batero. Giroa oso polita da, oso urbila. Gaina soinua ikaragarri ona da. Orduan jendia daukazu oso hurbil, egon zaitezke beraiekin plazio eztu batetan. Zer, agian juten zea beste leku handi batetara eta ez zaude hain hemen sentitzen duzu jendia. Ligatzen duzu, hemen goitik. Bueno, orain zen argaia daukat eta asko ez gutxiko, baina bueno, garai hartan, hain dela urte bat edo horrela, bai, oza, nahi baldin bezu. Bueno. Bueno, bai Eduardo bezala edo Joguna bezala, bai, ligatzen da pio bat, pio bat. Oh. Osa, eske, adibidez, osa, neko berezia da, ez? Eta izan daiteke fetitxismo bat edo, bueno, oso do desio bat, jende batzuri gustatzen zaio halako pertsonai bat edo hor atzean dagoen gauza guzti hori. Emakumez, jantzen zarenean, emakume sentitzen zara? Ez. Eta horregatik batxutan, halako gauzak egiten ditu danean, eta emakumeak baldin badaude, beti izaten dira, eta hau joku bat da, hau ni mutila sentitzen naiz, eta gero hau bukatu ezkeo, ja arropa kendu egin nahi dut, Jogurinaren arropa, eta Eduardo bezala agertu egin nahi dut nire bizitzan, eta kaletik ere eta dozein lekutan. Galdera bat egin dezaket, oantxe bertan, egin dezakezunez. Adibidez, zu kontuatzen dituzu zer ezberdintasunak dauden, badibidez, drag queen, travestia, transformistia, zu baldakizu notxoak dien? Travestia, a ber, transformista lehen esan duzu moduan. Bai. Buruatzen zait, eh? Emakumez jazten den norbait, baina ondo azaldu duzun bezala, zure kasuan, badibidez, ez zara emakume sentitzen, nahiz eta emakumez jantzi. Edarki. Nik esango nuke travesti bat sentitzen dela, emakume, ezta? Bai, badauka bera, ba hori, emakumez sentitzeko desio bat, ez? Batxutan, behintzat. Gero, eta antzeksualak bai hor, bai abere buruan sentitzen dute, ba hori emakumez bezala, eta aldaketa egin nahi dute. Eta gero, drag queenak dira, gutxe gara bera, ba, garai baten, ba, bueno, ba, travestien, bueno, transformista baten jantzkera, ba, pixka bat, buf, urruraino, oza, oso urrun eramatea, eta, ba, bai, bizkat esageratzea ez dakit hitza ote den, baina halako espresionismo batera eramatea, ez? Bai. Eta zu zerekin identifikatzen zara? Ni transformista naiz.